Kaixo, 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 zer moduz zaudete? Nortzuk zaudete hortikan? Kaixo txat, atzo ez nuela agurtu ere egin. Kaixo, hortzai zaudete, bai. Lehenik eta behin, mil esker, atzo, gaur, biegun jarraian, hemen zuzenean, 6:30. Gaur ere, egongo gara, lasai-lasai, solasean, mugen gainetik solasean deitu dugun tartetxo honetan. Atzo esan nuen bezala, gaur ere, eta gaur bereziki ziklo honetako azkeneko elkarrizketa, azkeneko solasaldia izango den aldetikan, eskerrak eman nahi diot mugen gainetik gobernuz kanpoko erakundeari, nirekin kontatzagatik solasaldi ziklo hauek egiteko, dinamizatzeko, eta gogoratzea mugez gainetik erakundeak 30 urte baino gehiago daramatzala giza eskubideen alde lanean, bai txirotutako herrialdetan eta baita Euskadinean ere, eta, mugen gainetik solasaldiak izena jarri diogun tartetxo honekin lortu nahi genuena da aniztasunarekiko eta disidentziekiko, errespetuarekiko ezagutzetatik abiatuta, elkar ulertu eta elkar ezagutzeko gunetxo bat sortzea. Dakizun bezala, hemen gure zuzeneko hauetan, bai orain mugen gainetik solasaldietan eta baita beste guztietan, hau da gure espazio segurua, eta hori ere izaten jarraitzea nahi izan dugu ziklo hauekin, eta pixka bat ere testigantza ezberdin eta esperientzia ezberdinak ezagutuz, aurre egiteko ditugun, erronkak bizi beharreko zailtasunak ezagutzea ere izan da helburua. 3 elkarrizketa genituen osotara, duela aste batzuk Izaskun Azurmendirekin egon ginen, atzo Ilargi Manzanares Etxeberriarekin, eta gaur Joseba Errekalde izango dugu gurekin. Dakizuen bezala, ni ez naiz ona jendea aurkezten, ona, bai, naiz. Baina badakizue, badagola, gauza bat, ez zaidana gustatzen, dela neure burua aurkeztea edo definitzea, baina era berean, ez zait gustatzen ere, ni neure burua beste batek aurkezten duenean. Así que, lehenik eta behin, ongi etorria emango diogu Josebari. Así que, Joseba, kaixo... Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer modu zaude? Pues ongi, eskerrik asko gonbiteagatik eta nago, lasai, zuekin tartetxo hau, solasaldi hau, sabes zer moz ateratzen zaigun, ez? Ilusionatua. Bai. Txatean ja diote haupa Joseba, así que ja daude prest. Eta gaina esan behar dizut, nik Twitch izena ez nuela sekulan entzuna, lehena da egiten dudana. Lehenengo aldiak marabillosoak dira, beti dagolako zerbait ikasteko. Lehenengo aldietan. Eta ni beti prest. Hori da. Pues, bagaude denak aldarte oberenean, eta txatean esaten duten bezala, inoiz ez da berandu, así que lehenengo galderarekin hasiko naiz. Lehenengo, hau galdera da txatarentzat. Ongi entzuten zaigu bai Joseba eta bai niri? A ber, konprobatzeko bada ezpada, txatak ere ez galtzeko, orain kontatuko duguna. Irratian egiten dudan bezala, bat, bi, bat. Hombre, esango nuke baiet, ze joan dira komentatzen, bai, esango nuke baiet, así que, bagoaz, pres gaude denak, eta orduan lehenengo galdera. Nor da Joseba? Bueno, a ver, es que Josebak ja 63 urte beteko ditu. Así que Josebak ja 3. etapa batetan dago.
Eta orduan, Joseba asko egondu dira, Mm. baina momentu honetako Joseba da, bere bizitzako ja 60 pikoko garai horretan sartu dan gizon bat, mutil bat, oihartzarra, abertzalea, ala jaio nintzalako, abertzale famili batetan, nun eta gaina memori historikoa oso bizirik mantendu izan duten eta dugun. Urte, guandela ja 30 urte lanari utzi nion, lan profesionalari esango enduke, eta orduz geroztik, gobernuz kanpoko erakundeetan, ni pensionista naiz orduz geroztik, 97 urtez geroztik, baina ez nago jubilatuta, ez naiz sekulan jubilatu. Osasuna pixka bat berreskuratu nuenean, jarri nintzen, buru belarri, bestei lagundu ahal izateko bidean, auta beste, elkarteak sortzen, adibidez Arribeltza elkartea ere sortzailetako bat naiz. Gero hitz egingo dugu, galdetuko dizudala horren inguruan. Eta gero baita ere, kristaua naiz baita ere, ezaugarri importante bada niretzako. Ez naiz beti izan du, kristau bastante berria naiz. Eta hori, historio luze bat, eta gaina oso berezia, nik uste guztio daukagula historio berezia, baina nirea, oihartzarra izan da, bereziagoa baita ere, mundu zeharri naizelako gaztetan, eta iritsi naizelako, nire arazo guztiekin, 63 urte betetzera, eta kokatzen ari naiz, pixka bat, hemendik geratzen zaizkidan, ez dakit zenbat geratzen zaizkidan. Hori inork ez dakigu. Baina, 10 bat urte gehiago, edo, gutxora bera, kokatzen ari naiz, ahalik eta hoberen bizitu ahal izateko geratzen zaizkidan urte hauek. Oihartzarroa, orduan, esan dezakegu zarela. Oihartzarra. Oihartzarra. Oihartzarra, baina Xabier Lete bat oihartzarra zan bezala baita ere. Askotan, gazigozoak egondu dira nire oihartzartasun horren barruan. Ados. Eta, aipatu duzu, egon direla, Joseba bat, baino gehiago, zure bizitzan zehar, nolako uste duzu izan dela gaur egun zaren, eta oraintxe bertan, irudikatu diguzun Joseba horretara iristeko prozesua? Ez eta gaina, pentsazazu, orain esaten diazula hori, Josebatikan izan du naiz Manuel, eta izan du naiz Jean. Nire bizitzan, hasi que pentsatu, Londresea egin nuenean txangoa, 81 urtean, 82 urtean, Espainia oraindikan Estatu Espainola etzegoen Europar merkatuan, eta guzartzen ginen otros, ate ezberdin batetik, eta gaina ezin nuen legalki lanarik egin. Orduan, frantzes, iparraldeko abanintz bezala pasatu nintzen. Frantzesa oso ondo egiten du txikitatik, eta nire izena lan egiten nuen lekuan, Jean Enda zen. Eta gero aurrerago, este txango batetan unetan Nueva Yorkera joan nintzen, 24-25 urtekin, han ere ez naukan lan egiteko baimenik. Turista bezala, sartzen nintzen, ateratzen nintzen, beti nire pasaportea eguneratuta zegoen, baina han lagun batek pasatu nindun, Social Security Number esaten danoitako bat, eta hori zagoen Manuel Vietoren izenean. Orduan, zenbait jendek ezagutzen induen Manuel Vieito ezala. Defentsa, Joseba geuk izan du ditu, garai diferentetan eta tresna diferenteak mugitu beharrak eta izena aldaketak ere bai. Eta uste duzu horrek hori da modu oso praktikoan, ez? Eta irudikatu dezakegula. Ere beste modu batera egin izan duzula hori beste bizitzako beste esparruetan? Bai, erabat. Erabat, zertikan adibidez, ni oso gaztetatik
oso argi naukan nire sexualitatea, etzala, gehiengoena, osea, ni homosexuala naiz, beti eduki dut bastante argi, argitzen zaizkizunean gauzak, baina ez dut sekulan izan du, hola inork esan didanik gauzak ez dira horrela, edo ezin duzu neskekin jostatu, edo muñekekin ezin duzu jostatu. Baina argi naukan, 1970 urteetan, errenteriko orerete ikastoran bukatu nuenean, bukatu ezin laizternik Madridea jo behar nuela. Osea, nik alde egin behar nuen, hiri handi batetara, nun eta benetan ikasi, jastatu, eta nire personalitatea eraikitzen joan, ez? Eta hortarako, tamalez gaur egun ere leku askotan gertatzen da, hiri handitara joan behar izaten da, eta ni iritsi nintzen Madridea 79. urtean. Justu movida hasi zan urtean, eta Pepi Lucibun y otras chicas del montón egin zuenean Almodóvarrek. Gero eduki nuen beste etapa bat, soldaduska egina naiz baita ere. Eta nola bizitzen da soldaduska? Nik izurra niri putada handi bat egin ninduten, zertik anila lanean nengoen, eta oso ondo irabazten nuen. Torun, klaro, utzi zure lana, eta orduan 580 peseta hilean ematen ziguten soldata bezala, nik horrekin ezin nuen ez da tabakoa pagatu ere, garai hartan. Orduan, etzako putada, mala ere, oso erraz egin zitzaidan, Madriden egin nuelako eta egin nuen oso konpainia berezi batetan. Gu izan du ginen, goi mailako militarren txoferrak. Bai, orduan oso konpainia txiki bat ginen, eta orduan mantendu nuen estudiante garaiko pisoa, orduan arratsaldero joaten nintzen ara, aldatzen nintzen arropaz, Malasañan bizi nintzen orduan, La Calle La Palman, eta orduan soldaduska, eta gero ostiralero gaina, nola gu txoferra ginen, guardiak eta gauz guzti denataz ez genituen egin behar. Orduan ostiralero autobus hartzen gendun, Plaza Castillan, eta ni Ilunabarreako edo gauerako iristen izan etxera, pasatzen nuen larun bata, egiten nuen parranda larun batean, hemen, Donosti, eta igandean berriro ere buelta, astelehen goizean berriz ere Madriden egoteko. Beraz, soldadusko egin nuen, baina baita ere beste batzuek kontatzen dutenarekiko, Melillan edo Zeutan edo ez dakit non, nik bastante akomodatuta pasatu nuen urte hori. Baduzu gauza kontatzeko, baina, barneratuko gara, aipatu duzu, gizarte erakundeetan eta bestelako elkarteetan ibilea zarela, eta, esango nuke horrela zure ibilbidean garrantzitsua izan dela, eta orain badela Arribeltza elkartea, baina aurretikan ere egon zara adibidez, gehituko kidea izan zara, baita presidentea ere urte luzez, okerez banago, eta bai kuriositatea daukat, jakiteko zer suposatu zuen zuretzako hortikan pasatzea eta hor landutako eta jorratutako guztia, bai maila erakunde mailan ez, eta jendarteari egindako ekarpen horretan, baina baita ere suposatzen dut, ekarpena egingo zizula eta moduren batean eragingo zizula zuzenean ere zuri. Beitu Iruñe, ni lehenengo militantzia beti izan dut Arribeltza. Arribeltza 1994 urtean sortu gendun, eta hori izan du da beti. Gertatzen da uste dut, 1918an edo ez dut sortu zan, barkatu. 1987an sortu zen gehitu eta badakita 1987 zala, ni gaixotu nintzen urtea zan. Ni ingresatuta egon du nintzen urte horretan. Eta akoratzen naiz, nire ingresoetatik atera bizirik, usten gendunean gainean nire bizitza bertan bukatuko zala,
Urrengo urtean, gehitu urte bat egin zuenean, Inigo Lamarka hurbildu zitzaidan, gaur egun nire oso lagun mina daukadana, eta esan zian, Joseba, Koldo Mitxelenan, mesedez, egin dezakezu txarla tiki bat, pixka bat, zu Ameriketatik zatoz, Nueva Yorken bizitu zera 5 urte, zango esperientzia, ni Manhattanen bizi nintzen, hango ACTAP mugimendu guztiaren hasiera bizitu nuen, eta banakin, pixka bat, eta gaina, hainbat saltzetan sartutan nengoen militante bezala baita, Nueva Yorken. Eta esan ziaten, Koldo Mitxelenan emango zenuke txarla bat, eta esan nuen, bai, eta gaina badaukat gogua. Eta zuzendu nuen pixka bat txarla hori, pixka bat azaleraziz, eta hori horrela zan, 80. hamarkadan, eta 80. hamarkadan hasieran eta bar, Estatu Batuetan G.B.S.aren aurkako borroka LGTBI kolektiboak burutu zuen. Eta izan duzan, empoderamento handi bat, eta borroka hor kokatu zen gehien bat. Eta honera bueltan etorren nintzanean, 82. urtean, ze gertatu zen, Euskal Herrian, gehien bat zabaldu zen giba, drogo menpekotasunen edo xiringa konpartitzearen arlo horretatik, ez? Eta hor ikusten nuen, gehitu bezalako erakunde bat, zegoela militantzio horretan sartua, zegoen beste gauzatzutan, ez? Eta egame ere bai, garai hartan egame existitzen zen gehitu baino lehenagotik, ni gaztetan egameko bilera batzuetara joana izan du nintzen, oso gazte nintzala, eta ikusten nuen LGTB kolektiboak ez zuela ikurra hartzen, gibaren aurkako ikurra, ez? Eta hortik joan zan pixka bat nire txarlaura, ez? Nire harridura, nire etxera bueltatu, eta ikusi nire kolektiboak ez zaukala ikur hori, eta gaina, gehiago esan dizut, joaten nintzen ambienteko tabernetara Donostian, zauden orduan desente, eta azten zinen pixkat hitz egiten, ni azten nintzen ezagunekin hitz egiten, haizu, gibduna naiz, eta hau, eta beste, eta hau gertatu zait, eta hainbeste jente zautu ditut, eta esaten zeten, hain mote, garai hauetan kopa batzuek hartutan ez ezagun horrelako hauzetaz hitz egin. Hori ere entzun izan dut, ez? Eta orduan, akordatzen naiz, txarlaura edo tarte hura Koldo Mitxelenan bukatu gendunean, hurbildu zitzaidan Inigo Lamarka, eta esan zen, Joseba, oso ondo, bakizu zein bertzun. Eta orduan, gehitu kide egin nintzen, ordurako Arribeltzako kide eta presidente ba nintzen, baina orduan gehituko kide egin nintzen, eta urteetan egondu nintzen gehituren barruan, osasun arloa jorratzen. Da, pixka bat, espazio hori errebindikatzen eta lantzen gehituren barruan. Eta hain akoratzen naiz, etzala bat ere erraza izan du, zertik justu urte haietan hasi zen ezkontza igualitarioaren borroka, eta orduan, kolektiboak 10 borroka bat ere ezin ditu eraman. Eta ezkontza igualitarioaren edo berdintasunaren aferura oso potoloa izan du zen, oso garrantzitsua gaina. Eta orduan hor nengoen ni, Pepito Grillo bezala elkartaren barruan esan ezaizu. Eta honetaz ere hitz egin behar dugu, zertikan harridura zan niretzako armariotik atera ginen persona batzuek gure sexualitateari buruz, armario barruan geunden seropositibidateari buruz. Geratzen duzu? Eta hori errealitate bat izan du da, urtetan, eta da, orain. Bai. Eta aipatu duzu ez, hasieratik Arribeltza elkarteko kide, gero gehituko kide, eta aipatu duzu ere Nueva Yorken, Manhattan egon zinenean, ere militantzia garatu zenuela bertan. Zein uste duzu, edo norainoko garrantzia izan duela aktivismoak zure hazkunde pertsonalean? Bueno, erabatekoa. Adibidez,
ni infektatu aurretik, nire bizitza zan hedonista puro hutsa. Osea, ni soldauzka bukatu nuenean, Ibizara joan nintzen bizitzea. Osea, ez zan ez zaitut. 23, 22, 24 urtekin ni Ibizan bizi nintzen. Gero Londresen ere negu oso bat pasatu nuen, eta hori dana txikile egiten zitzaidanez, pues 86 urtean, txango egin nuen, Manhattanea, ez? Orduan, nire bizitza, bueno, no, ze esango zaitut, plazera, sexoa, ziutate erakargarriak, bizi, no, zeintzan ziutate mugituena munduan garai hartan, gaur behar bada Shanghai izan daiteke, Nueva York zan. Eta ni Nueva York bizitu nuen, benetan, tope, intensidade izugarriarekin, gero baita ere gaina, zen garai bat nun eta, konsumoekin eta jostatzen nuen baita ere, gehien bat, nik ez dut sekulan, bajatzeko edo down konsumorik izan du, ez zaitza sekula gustatu, ez heroinarik eta ez horrela, baino bai piztutzekoak. Eta kokaina, eta ekstasiza, eta orduan nik itenituen parrandak, izugarriak ziren. Eta orduan, hor militantzierik, bazegoen militantzi bat, baina araberean baita ere zan, gazte bat, 25, 26, 27, 28 urtekin Manhattanen bizitzen. Eta gaina suerte handien aukan, ondo irabazten nuen, beraz, kalitatezko bizitza onban daukan. Neri iruditzen zitzaidan zala ona. Gaur egun zer esango zenuke? Barkatu? Gaur egun zer esango zenuke, nolakoa... Esango dizut, naizela, izan du naizen guztiaren emaitza. Hori horrela da. Baina, claro, orain berriro ere dakidanarekin urte haiek bizitu behar bali banituke, pues behar bada gehiago zainduko nintzateke neure burua, ez? Nik askotan esan izan dut, osasun handiegia izan dut dala. Zergatik? Zergatik, diozu hori? Kriston pasadak egiten dituelako, osea, edan, eta gaina, edatea kokainarekin batean egiten duzunean, pues etzea mozkortzen. Eta behar bada igual azten nintzen parranda bat ostiralean, eta igande arratsaldean handikan parranda nengoen. Eta azten nuen Manhattanen, eta bukatzen nuen Queensen, edo Auskalonon, ez? Horrekin zen nahi zaitu dana da, osasun eza bat izan baldin manuen lehenagotik, edo nire konstituzioan, nire geneak, nire gurasoetatik jaso ditudanak, ez baldin bazian hain potentiak izan du, nire gorputzak ez luke aguantatuko parranda horiek eta gero lanea gaina. Trote hori, ez? Eta beti ondo jarrita, eta beti alai, eta gustora. Eta orduan, esaten dudanean, osasun gehiegi behar bada, da hori, topeak gero azken finean etorri zitzaidalako, gaixotasun moduan, ez? Bale, Harri Beltzaren inguruan, Iesa Gibaren inguruan, solastu nahiko nuke, baina azkeneko galdera bat, galdera baino gehiago plantatu nahiko nizuke, pixkat, orain arte hitz egiten egon garen hildo horretatik, duela hilabete bat, bi agian egingo ditu ja, Maspalomas filma estreinatu zela, hainbat sari jaso ditu, kritika ere oso positiboak jaso ditu, eta... Zuzendaria lagunak ditut, aspalditik. Askok beharrezkotzat jo dute bertan kontatzen dena, bertan kontatzen denaz gain ikuspuntu hori, eta iruditzen zait, helduaroa eta LGTBIQ+ komunitatea oraindikan dela temazo bat ez duela bisibilizazio, beharko lukeen bisibilizazio, ez? Badirudi bakarrik mugatzen dela gaztarora. A ber, Iruñe, nik nola esango nizuke.
edadismoa, gaur egun hainbat hitz egiten dana. Bai. Hori LGTB kolektiboan, guan dela 20 urte ja martxan zegoen, osea, 40 urtetik gora jatza existitzen. Nik aplikazioak eta asunto danak ez ditut ez naiz sartzen, ez zaizkit bat ere gustatu, sekula, baina esaten diaten ez behintzat, 50 jartzen bali moduzu dituzula ez existitzen, osea, ez da inorre sartzen. Eta areago handik seropositiboa baldin bazera. Orduan, pelikulari buruz diotzu, jorratu behar da, gai hori jorratu behar da. LGTBIQ+, nik adibidez akordatzen naiz, guandela urte desente, Matiako buruarekin eta, Carmen Garmendia gaina, bere kasuan zan bat, eta gero beste baino beragoko teknikari eta departamento buruekin eta bar, nik bilera asko egin ditut. Zer, nik esaten nien, ni sartzen nahi naiz. Eta nola sartuko naiz, nola egongo dire Gipuzkoako gure zerbitzuak ni sartzen naizeneako? Nola egongo dira gure residentziak, edo ez? Edo eta nola, eta gaina, bazegoen lege bat, ja ez dagoena, nun eta gaixotasun infekziosoa balimatzen itun, etzen duen sarrera zuzenik sarrenekutara, eta beste. Osea, nik gauza betanak, ondela urte desente lantzen hasia naiz. Eta guandikan gaude bastante astapenean, Edadismoaren asuntoa ez da kolektiboaren gauza bakarra. Ez. Gertatzen zaiola gure gizarte orokorrean pena bat da, zertik hainbeste ikasi dezakete gure gazteak helduengandik eta hainbeste eman dezaiokete gure helduak gazteei, eta hor norazpaite bizi dugun bizimodu klase honek hor zubioiedanak dauzka puskatuak. Eta bakardadaren asuntoa sortzen da, nik uste dut gure gizarteak gaur egun erronka oso potoloak dituela, eta ez bakarrik LGTB kolektiboak, edo gildunak eranok, baizikan orokorki gure gizartea. Gure euskal gizartea nun eta transmisioa, ahozko transmisioa, hain potoloa izan dudan, baloreetan, izakeran, auzolanean, osea, eske hori dena nire gurasoetatik ikasitut. Baina guan, claro, erabat beste mundu batetan bizi gera. Nik hemen daukada mugikorrau, guan dela ez egizan bat urte, ez duen ez da sinisture egingo, baina da banketxera ere joaten. Dana telefonaren bitartez egiten du. Hombre, eta banketxera joatea lortzen baldin baduzu, atenditzea izatea hori ere da... Ez dut joan nahi, ez dudalako, kolarik egin nahi, edo horrelako gauzak, ez? Baina honekin esan nahi dut, azkeneko urteetan gauzak oso azkar aldatzen ari dira. Ja, ni gaztean nintzanean ere, ni neronek eman izkion aldaketa oso potoloak nire bizitzari, ez? Baina, gaur egun, hemendik 5 urtera, iaren asuntoarekin eta guztionekin ez dakigu non egongo geran. Edo ze bizitza mota garatuko zaigun inguruan. Orduan, pelikulari bueltatuta, pues niri pelikula gustatu zitzaidan, egin behar dira, jorratu behar dira, eta jorratu behar dira baita ere seropositibo helduak, hori oso garrantzitsua da, zertikan pentsazazu, kasu honetan, protagonista armariora, protagonista hori ez da segura armariotik atera, bera inda mazfalo maza joan da, baina armariotik ez da atera. Eta, armario baten barruan bizitzen baldin badu bere denboraldia Donostian, edo Gipuzkoan, ez egin onda onbokatuta esaktoki, pentsazazu seropositiboa balitz. Armairu bikoitza.
pues bikoitza orain dikan armarioa, ez? Hala ere, komentari bat egin nahi zaitut pelikula horri buruz, zertik arezkesan egin nahi dut. Joan nintzen arrebakin. Eta, uste dut hemen niesen zinemetan errentegian gendula, eta geunden, pues ez dakit, 20 pertsona edo horrela. Gehienak, pues emakumiak, ala izaten da, normalia, bakizu, kultura arloan gehienak emakumeak mitzen zeate, eta adin batekoak. Bai. Nik lehenengo 10 minutuekin ez nekin non sartu. Nik aipatu behar dut aukadala pendiente, ze ikasturte hasiera izan da. Bai. Eta aukat pendiente, baina bai, nire inguruan dudan jendea joan dena, ze hemen Iruñan golemetan, asteartetan da adineko pertsonentzat, 2 eurotan. 2 eurotan, bai. Baina, bueno, gehienak joan direnak, berdin duzen egunetan, beti egon zeuden gehiengoa ziren adineko pertsonak. Eta orduan ere, esate nirekin partekatu zutena izan zen, como, wow! Ere, etortzea pelikula hau ikustera, ere, pues, ongi zegoen. Bai, eske lehenengo 10 minutuak oso fuerteak dira. Eta dire, nola esango nizuke, kolektiboko kide geanentzat, dire oso ezaguna zaizkigun ligatzeko modu, sexu praktika batzue, bueno, baina, claro, hori partekatzea, adineko emakumez inguratuta, ni neone pixka bat, sentitu nintzeko, bueno, pasa daiela estena. Nerabe bat, bere gurasoekin bezala. Bueno, hori pixka bat, bai. Vale, bueno, lehen aipatu dugu, ez? Ere, nahi banuela interesa galdetzeko eta zuk ja aipatu duzu pare bat alditan, Arribeltza kolektiboaren inguruan, ez? Nahiko nuke jakin, pixka bat gehiago, zer egiten duzuen elkartean, baina hori baino gehiago iruditzen zait garrantzitsua eta lehen egon gara zuzeneko hasi aurretik komentatzen ez, ze garrantzitsuak diren hitzak egoki erabiltzea. Bai. Orduan, iruditzen zait bai gibaren, iesaren inguruan, terminologia aldetik badagoela ez ezagutza handia. Orduan, kokatu algaituzu pixka bat horrela starter pack bat. Pues, lehenengo galdera, eta nik guandikan ikasle, DBH lauko ikasleen gana hurbiltzen naiz, eta urteak dira egiten dudala lan hori, eta esperientzio oso politak izaten ditu normalean, nire lehenengo galdera izaten da. Gib, iesa, VIH sida, beti alkarrekin azaltzen dira. Zue badakizu gauza bera dan edo zer desberdintasun dagoen batatik bestera, eta gertzen zaizkidanak hola, como que, deskolokauta, eta orduan, esplikatu behar diet, giba dala virusa, eta iesa dala sindrome bat, hartutako immunoeskasiaren sindromea, eta izango litzake nolazbaite gibak utziko bagenioke bere lan egiten, eta bere lan printzipala da gure immunoeskasi bat sortzea, gure immunologia, gure ejertzitoa, gure barruko ejertzito hori deusestea, orduan, hori gabe geratzen geanean, gure defentsari gabe geratzen geanean, gibaren poderioz eta bere eraginaz, orduan gaixotzen hasten geanean, eta gainaz deitzen zaizkie gaixotasun oportunistak, zertik baliatzen dira zu defentsari gabe zaudela, zu gaixotzeko, orduan da iesduna persona bat. Adidez, ni 1986 garren urtean egin nuen froga eta jakin nuen gibduna nintzala. Inundik ere espero. Hori izan behar zen nire urrengo galdera, nola bizi izan zenuen momentua eta... Momentu hori kontatuko izu, baina esan ez ditut gauza bat, eta da, orduan gibduna nintzen. Baina ni ez nintzen iesdun izan du 97 garren urte arte.
lehenengo gaixotasun oportunista eta gainenik ja jaso nuen gaixotasun hori ospitalean ja ingresatuta nengoela, infekziosos aerean, ez? Orduan, claro, zan ja tuberkulosia, denetik. Eta orduan dago medikoki edo bai, hitzen garrantzia aipatzen eginan bezala, persona bat infektatzen danean edo transmisioa jasotzen duenean, gibduna da, gibaz infektatzen da. Eta ez kutsatu, Giba ez da kutsatzen. Infektatu egiten gera. Zertik, badaude, neurriak hartu dezazkegunak, ekiritzeko erabat transmisio hori. Eta gero, egia da, giba bere lana egiten uzten baldin badigu, nire garaian bezala, etzeoen gaina ezerre, nire garaian Fred Mercury, Rod Hudson, olako persona oso famatuak, hil egin ziren, ez etzokatelako mediorik zegoena erosial izateko edo ez, baizikan etzegoelako ezerre. Eta orduan, 97. urtean ingresatu nintzanean, ingresatu ezin laizter, gaixotzen hasi nintzen, eta ja momentu horretan, klak, diagnostiko sida. Ulertzen duzu? Bai. Hor dago diferentzia. Eta hori, nola bizi izan zenuen enteratu zinenean edo jaso zenuenean gibduna zinela? Oso gezki. Oso gezki, zertik, ni joan nintzen nik banu, Ameriketan, 5 urtetan, iritsi zan momentuan eta bikote estable bat naukan, Stephen Beck izena zuen rubio amerikano guapo bat, bera ere irlandes famili katoliko batetik zetorren, eta gauza da, bikote egin, piso hartu, pintatu, Ikea bezala, Ikea etzen existitzen orduan, baina, muebleak erosi, sofat, auta beste, eta orduan ja, gure harremana finkatuta zegoenean, esan gendun, guk ordura arte, gu sexu segurua praktikatzen gendun gure artean, ez genekigulako, bakoitzaren iragana nolakoa izan duzan. Baina ni, Europa utzi nuen ez geoztik eta Ameriketara iritsi nintzanean, sexu segurua praktikatu nuen beti. Beti. Eta bera Amerikarra zan, eta bile joan ginen alkarrekin froga egitera. Eta ze gertatuko, eta berari ezezkoa, eta neri baiezkoa. Orduan, klaro, ez nuen uste inundikan ere. Zertikan, froga egitea joaten baldin batzea, nun eta badakizun loteriako boleto batzu badituzula, edo eduki dituzula kalako arrisku praktika batzuek, iraganean, eta beste. Baina, gu Europan bizi ginean orduan usten gendun Ameriketako gauz bat zala. Osea, COVID-a oso azkar zabaldu da mundu guztien zehar, baina gibak denbora asko hartu zuen zabaltzen. Baina, gero ere gogoratu dezagun, hasieran, zenolako jarrerak genituen Txinan gertatzen ari zen horrekin. Usten genuen ez zara etorriko neraino ere. Claro, baina gehiago gibak askoz ere denbora gehiago behar izan duzuen epidemia batetik pandemia batera pasaratzea. Orduan gu Europa ni ibizan hain happy bizinintzen urte haietan, nun eta gaina, adibidez ni banauzkan lagun heterosexualak preserbatio erabiltzen zutenak, baina haurdunaldiaren arazoagatik. Haurdunaldia ekiditzeko. Ez genduen, eta guk esate genduen gu gizonekin nola ordunez geran geratzen, baina preserbatioa ez nuen erabiltzen. Eta ordurako gibak ja itxasoa zeharkatu da zaukan, eta antzegoen. Ez? Bai. Eta... Orduan, nire frustrazioa izan duzan izugarria, ez nuelako inundikan ere espero, eta edo gaina jakinduri handia naukan. Zer gertatzen ari izan, nola funtzionatzen zuen asuntoak, eta zeintzan nire geroa. Oso argi naukan. Zan, itxaron, noiz iritsiko zitzaidan hiltzeko momentua.
Eta adibidez, nola ikusten duzu aldatu zela, bai momentu horretan Ameriketan zeundenean, baina suposatzen dut gerora ere Euskal Herrira bueltatu zinenean, nola zinen aurretikan pertsibitua jendartearen gatik, zure inguruaren gatik, eta gerora ere zenolako ea aldaketarik egon zen. Ze horria sartuko litzateke ez, pixka bat estigmaren kontua. Beto, nire kasuan, ni Oiartzunen oso persona ezaguna naiz. Nire gurasoak ere ezagunak ziren, nire aitonamonak ere bertako lau eremu auzo diferentetako labak oiartzuarrak, eta ez homosexual izateatik eta ez gildun izateatik nik Oiartzunen ez dut retxazorik ezagutu. Behar bada egondu dira, eta behar bada ni ere gila da oso empoderatuta egondu naizen persona naizena. Eta orduan, orduan behar bada ez dituzu ikusten hainbat gauza gertatzen diranak zure atzean, edo jendeak esan dezazkenak, eta gaina bost axola jendeaz esaten du. Neretzako, ulertzen duzu. Eta gehiago esango dizut, ni aurkeztu nintzen zinegotzi izatera, eta zinegotzi atera nintzen homosexual eta gildun izan da Oiartzunen. Beraz, bada, posibilitateak badaude egiarekin aurrera joan ahal izateko. Gertatzen dena da, izugarrizko estigma dagoela horren inguruan, eta jendea beldurtu egiten dela. Eta gehiago gaur egun, nun eta gaixotasun kroniko bat bezala eraman dezakezu, zure intimitate osoarekin, eta ez diozu inorre esan beharrikan ere, zergazuk tratamentoa jasotzen duzu, hartzen duzu tratamentu hori ondo, etzea gaixotuko, indetektable bihurtuko zera gaina denbora gutxian, eta gaur egun ez dago persona segurua hori gibaren aurrean infektatua izateko, ondo tratatuta dagoen eta indetektablea da persona bat. Ezin baitugu transmititu nahita ere. Hori da, pixka bat entzuleak jakiteko esaten duzunean indetektablea izatea, zeri egiten diozu referentzia? Bueno, adibidez, ni 97 urte aurretik nire karga birala izugarria zan. Eta gaur egun, COVID-ari buruz karga birala zer da guztio badakigu. Ez? Nire karga birala izugarria zan, baina defentsaren galera bastante poliki zen. Metxatezu, 86an jakin duen gildunan nintzala, baina lehenagotikan izango nintzen, eta 97. urte arte ez dintun defentsa galdu. Orduan gauza jontzen bastante poliki. Ez? Zer galdetu diazu? Ea zehaztea entzuleek ere ulertzeko zeri egiten diozune referentzia indetektablea aipatzen duzu. Hori da. Orduan ni garai hartan eta garai hartako infektatuta geunden pertsonak bomba batzu eginen. Bomba batzu eginen zan nahi zaitut, gure karga birala izugarria zalako. Eta orduan gertatzen dena da, norbaitek, nire inguruan, Arribeltzaren inguruan ezagutu ditudan eta IESaren inguruko militante guztiak ezagutu ditudanak eta gildunak izan du diranak, kontu handi hartu dute inor gehiago infektatu etzedin. Baina gizartea, jende asko getzekien gilduna zanik. Eta beren karga biralak ziren atopeak. Ez? Orduan, 97. urte arte, espansioa izugarria zan. Zeran, karga biralak oso potenteak zidan, ez? Gero gertatu zana zan, eta niri gertatu zitzaidan milagroa nolaz baite esateko, edo destinoa, edo nahi dugun bezala, 97. urtean, nila oso gaixori nengoela, pentsatzazu, 45 kilotan nengoen, axala eta ezurra, ni lehenengo aldiz, bainora joan nintzanean oetik, eta ikusi nuenean nire bizkarra dana horrela azala ipurdiko
azala pixkat horrelako arruga batzuek izango balitz bezala, bueno, nik hori ikusi nuenean gehatu nintzen, zanez, aia matxo, por favor. Baina ze gertatu zen, justu urte horretan, atera zirala antiretrobirala. Eta akoratzen naiz oso ondo uztailak 4 sartu zen Julio Arrizabalagan, nire medikua. Gaur egun ja jubilatu zaitura ere. Jubilatu zaizkit mediko guztiak. Jubilatu dituzu guztiak. Ba, hori da. Eta esan zian, aizu Joseba, iritsi zaizkigu medikazio batzuek, badirudi oso emaitzonak ematen ari dirala eta bar, eta frogatu nahi duzu, eta esan nio, mote, bazen frogatzea, eta gaina niretzako balio baldin badu ondo, eta bestela frogatu, egin frogak. Claro. Gero datozten entzat, ez? Eta ditu ze suertea, eukin nuen, hori nik askotan gaztei kontatzen diet, tren geltoki batean iristea justu, trena atera aurretik, ez? Ni baino urte lehenagotik gaixotu izan banintzen, defentsarik gabe geratu izan banintzen eta ingresatu ospitalean, ni seguruenik uste nuen bezala kaja batetan aterako nintzen ospitaletik. Eta etzan ala izan du. Ni azaroan atera nintzen oso gaixo, zerrikan patologia pilo bat nauzkan, giba ere banaukan, orduan tratatu gaitu ni etxe iritsi nintzanean, horman alako paper handi bat jarri nuen, eta betzitan hau, 10etan hau, 11etan hau, 12etan hau, ziren gaixotasun diferente asko tratatu behar nintuen, eta aldi berean baita ere, baina gaixotasun horiei buelte ematen hasi nintzen, nire defentsako betzen hasi zialako. Zan, gu ez gera katarro batetik edo gripe batetik sendatzen parazetamolako egiten gaituelako. Ez, gu sendatzen gera, defentsa immunologiko bat daukagulako, eta lehentxiago edo beranduxiago horreri buelte ematen laguntzen gaituelako. Hori da. Eta tardatu nituen 2000 urte arte edo osatzen. Osa, 97aren azaroa inguruan ni etxeratu nintzen ja, eta 2000 urtean iritsi zen momento bat, eta izan duzan gaina Tunezen, hori da, Tunezea joan nintzen, eta iritsi zen momentu bat, nun eta esan nuen, Joseba, ja etzea hilko. Honetaz, etzea hilko. Berbada, beste 1000 gauza. Honetaz, klaro, eske, a ber, gaur egun prostatako kantzer bat, edo giberego kantzer bat, edo bihotzeko atake bat, euskalo. Hori danak gaude hor esposaketa horretan, ez? Baina, ni sinistu nuen benetan 2000 urtean, jabazien jau 2 urte, 3 urte tratamentopean nengoela, konturatu nintzen tratamento horiek hobetzen joango zirala gaina, eta funtzionatzen zutela. Torduan, hor sinistu nuen ez nintzala gibazilko. Beste zerbaitetaz behar da bai. Jo, ez interesgarria kontatzen duzun guztia, aipatu dugu, aipatu dituzu bazaudela erreferente batzuk, egiptunak eta iestunak, iesa zutenak, hil zirenak, ez adibidez Freddie Mercury guztio burura etortzen zaigu. Eta aipatu dugu ere estigma. Baina egia da, azken aldian, ez, eta bereziki iesarekin, ez, iesa hitzarekin, badago nolabaiteko horrelako izua, baina egia da, azken aldian, sexu transmisiozko gaixotasunen kopurua goiak jo duela azken urteetan, eta arazo bat bihurtu da. Osasun publiko arazo baten aurrean gaude. Nik eta guk elkarteetako zuzendariak, arduradunak edo presidentea jarri nahi diozun izena, elkartzen gera asko gure administrazioarekin, Osakidetzaren barruan, iesaren planaren buruarekin, eta gaur egun
bizitzen ari geran momentua sexu bidez transmititzen diren infekzio guzti horien bitartez, izugarrizko arazoa bilakatzen ari da. Eta bi gauzegatik. Bata, erruz zabaltzen ari delako, harrituko zinateke zenbat, eta gaina kezkagarria da lehen 30 urteko media horretan ematen zan, eta erruz jesten ari da adina tarte hori. Eta bi, nire garaian, nik eolakoak bizitu ditut. Osa, nik ari esan dezakezut, gonorrea bat zer dan badakit. Sarna bat zer dan badakit. Zeran, ibili naizen lekutan, eta harrapatu ditut denak. Orduan, penizilina injekzioa jartzen zizuten, eta hilda mandoa eta jonderra bila. Ulertzen duzu? Baina, gaur egun, lehen oso erraz kontrolatu edo menperatzen ziren infekzio guztiedanak, virus eta bakteria guztiedanak oso gaiztotuak datozte hitz bat jartzeagatik. Datozte erresistentzia askoekin eta gaur egun zenbait personei dauzkagun penizilinak eta antibiotikoak eta bar ez dien nahiko eragin egiten. Orduan hori da benetan osasun publiko arazo bat. Eta zein uste duzu, aipatu duzunaren gatik, Arribeltza elkartean ere baduzue egoera honekiko nolabaiteko lanketa eta diskurtsoa egiten duzue, ze uste duzu falta dela, zein erronka dugu gizarte bezala, bai sexu transmisiozko gaixotasunei dagokionez, baita gifaren eta IESaren inguruan ere. Beitu, hemen betitandik egon du, gaur egun guzti hau edanak gure gizarte occidental aberats privilegiatu honetan, danak bihurtu dira sexu bitartez, harremantzen geran, geizki harremantzen geran, zaindu gabe harremantzen geran moduen bitartez, ez? Eta horrek esan nahi du sexualitatea. Eta zer ez dugu ondo landu azkeneko 40-50 urte hauetan, sexualitatea. Ni akordatzen naiz, ni gaztean nintzana, beste 15 urtekin, 16 urtekin, nire etxeko liburutegian, azaldu zen liburu potolo bat, todo sobre el sexo. Hori, nire aita jarko zuenan. Magia! Nik hartu nuen, eta joan nintzen irakurtzen, eta hau eta beste, baina harrituko zinake, nik gaur egun lehen aipatu zaitu DBH-ko gaztengana hurbiltzen naizela, guk gure gurasoekiko gendun pudore hori, gaur egun berdin dago gure gazteengan. Eta honekin esan nahi dut, etxeak landu behar dula, eskola landu behar dula, gizarteak orokorrean landu behar dugula, nion ezin degula guzti hau dana urtean ordo bateko klase bat eta gaina reprodukzioko klase bat izaten da, nola aurrak izan, nola ez izan, nola obolua, esperma, edo askoz jota, eramaten dizute, depende, badaude profesionalak geroz eta gehiago lantzen duten, adibidez ni irakaslean naiz lanbide heziketan, eta azken urteetan itxaso bakedan horekin lanean ibili gara, eta oso guai, eta adibidez Nafarroan eskolae programarekin ere aurrera pauso handiak egin dira, baina bai, niko goratzen dut institutuan etortzen zirela, eta askoz jota erakusten zizuten platano batean preservatiboa jartzen. Hori da, nola jarri. Orduan, nik honekin esan nahi dudana da, zure galderari erantzuteko, nolazpaite, hau ez da ez eskolaren asunto bat, ez gurasoen asunto bat, ez Osakidetzaren asunto bat, guztion asunto bat da. Osasun publiko arazo baten aurrean, guztiok egin behar dugu zerbait. Eta orduan, eta aipatzen zintudan bezala, nola sexu harremanak diren transmisio bideak,
gure sexualitatea orokorrean esaten zaitut gaina. Osea, nahi gabeko haurdunaldiak goruntz egiten dute urtero. Abortoak goruntz egiten dute urtero. Mendekotasuna harremanak badirudi gaur egun, lehen ez bezala gehitzen dijoaztela. Ez, gizonak emakumearekiko mendekotasun hori, ez dakitzer. Eta pornoaren... Eta pornoaren erabilera, eta badirudi hor instrumento batzuk erala mete-saka egiteko. Eta horrek praktiketan ere duen eragina, ez? Osea, zer ordezkatzen duen eta badaude praktika... Nire iritzia eta beti errepikatu zen dut, eta gaina esaten zaitu bandela 30 urte naiz gauza bera errepikatzen. Hemen sexualitatea eta gure harremantzea, gure artean errespetuaren baitan nola harremantzen geran, ikasi behar da poliki-poliki. 10 urtekin behar bada ikasi behar dire gauz batzuk. 11 urtekin ikasi behar dire beste batzuk. 12kin beste batzuk. 13rekin beste batzuk. 16rekin behar bada bordatu behar dira beste batzuk. Baina gure heziketaren barruan, gerra napoleonikoak ikasten diran bezala, gure artean nola harremandu errespetuz eta osasuntsuki hori poliki ikasten joan behar dugun eta barneratzen joan behar dugun gauz bat da. Eta hori iztugun bitartean... Gorputze ziketa dugun bezala, ez? Gorputze ziketaren barruan egon beharko luke, gure gorputza da bide. Hori da. Bale, eta bueno, ja joango gara bukatzen, oso gustora nago, baina egia da denbora gainera etorri zaigula. Nik beti bukatzen dut galdera berdinarekin. Hala ere, aukera duzu zerbait gehiago gehitu nahi baldin baduzu. Hori, pentsatzeko nik botako dut azkeneko galdera eta gero jautziko zaitut bukaeran zer gehitu nahi baldin baduzu edo borobildu pixkat orokorrean, aukera izango duzu. Orduan, nire aldetik azkeneko galdera, aipatu dan bezala, gustatzen zaidana errepikatzea, eta niretzat ere egiten zait galdera eta pentsatzea eta horretan jartzea egoera nahiko berezia, dela zer erranen zenioken 16-18 urteko Josebari, orain aukera izango bazenu berarekin aurrez aurre esertzeko. Joseba, induzu urtetan aizenduna, gero alduzuna altzen nuena, gero oso emankorra izan du naiz, eta gustora nago horrekin baita ere, eta azkenik, iritsi zea 73 urtetara, bastante ondo nago, eta asko ikasi dut, eta azken finean hemen de paso gaude. Eta de paso gauden horretan, hazi txiki bat utzi baldin badezakezu, ez da gutxi. Potentea. Bueno, esan duan bezala, ja amaitzear gaude, zakit zeo zer gehitu nahi duzun, nire aldetik plazerra izan dela, oso interesgarria iruditu zait gure solasalditxo hau eta hemen sortu dugun espazio hau, eta eskerrak eman nahi dizkizut ere, zure prozesua eta zure esperientzia gurekin partekatzeagatik, eta, orain, zeo zer esan nahi baldin baduzu, azken hitze zurea da. Bukatzen dut eta askotan galdetzen diate prentxan, eta Joseba, azkeneko gauza esan nahi duzuna, esaten dut, aipatu ditu gauzoi danak, giba principalki ez dalako sendatzen. Baina ITS guztioi edanak gure esku dagoela. Osea, hori da kate bat. Eta kate bat noizpeite puskatu egin behar da, ulertzen duzu. Eta hori gure dago. Norberak bere ardurak eta bere responsabilitateak hartuko balituzke,
ez ginak egongo gaur egun gauden egoeran. Beraz, ardura ez da besteena, besteak ez nau ni infektatuko, ni utziko naiz infektatzen, beraz nik hartu behar ditut nire neurriak, infekziorik ez jasateko. Horrekin geratuko gara, eta ere gogoratuko diegu ikusten eta entzuten ari garen diren horiei, berdin duela, hankartean zer duzuen, baina mesedez, urtero joan zaitezte behintzat, azterketak egitera, eta ikustera, ze hori ere da gure osasuna eta gure gorputza ezagutzeko beste modu bat. Eta Josebak esan duen moduan, ardura hartze hori. Ez bakarrik ni ez infektatzeko, ez eta zauden pertsona horiekin ere arduraz jokatzeko. Zaintza komunitario bat behar dugu. Hori da. Zaintza komunitario bat behar dugu. Hori da. Hemen utziko dugu, mila esker Joseba gurekin egoteagatik, eta mila esker 3 ziklo, solasaldi ziklo hauetan egon zareten guztiei. Lehen aipatu duan bezala, eskerrak ere mugen gainetik gobernuz kanpoko erakundeari nirekin kontatzagatik, eta aipatzea ere solasaldi ziklo hauek ere aurrera eramateko aukera izan dugula lankidetzarako eta elkartasunerako Euskal Agentziaren laguntzarekin. Eta hemen utziko dugu, aurreko 2 atalak bezala, gaurko atala ere nire YouTubeko kanalean ikusi ahalko duzue, eta hori, ongi pasa. Eta Iruñe, eskerrik asko zuri. Mila esker, Joseba. Benetan. Iken duzun lanagatik. Zea, zu bezala horre ere egonin, berda. Zorionak. Mila esker nire aldetik, eta ekipo, hemen utziko dugu, urrengora arte. Aio. Agur, aio.